Gaur gozo bat prestatuko deu. Hiru pista emango dizkizuet. Bat, umetxo eta gaztetxoi asko gustatzen zaie. Bi, kolore oso bixia du. Eta hiru, marrazki bizidunetako protagonista baten izena darama. Doraemon katu kosmikoa, Magila gorila. Kaixo lagunak, eguer dion, eta Peio Hernando ongi etorri. Azkeneko anaia esautu jate bai, eh? Irugarrena, ementxe. Hernando anaiak bat pasauan bestiare bai, eta irugarrena hemen dago, tan zotegi hotelekoak, eta ja pleno indeu, irugarren anaiare bai esautzen deu, hilekeition biziz baina ez da? Bai, oin lekitxon, izatez bilbotarra, baina oin lekitxon bizinaz. Eta zukaldaria bai, eh? Bai, oin, bueno, zukaldeko mundu aldatu, eta ikastolan nau biharrean, baina zukaldean. Gauza politxak egin ditugu, eh? Ados gaina txikilei, ondo jaten ematen, ez da? Bai, erronka bueno, bezeroak diferenteak dira. Ados, gaur ingo jauzo zeberesia, ez dek egunero jateko, baina noiz behinka alaitu berdiago gorputa. Apuntako eta, dugu, eta errez izango dagoz igual ikastolan joitziko jako. Ondo, ba gaur ingo deu Pantera Rosa, eta aldi berian, ondo pasa, ez da? Adi lagunak, saio, mikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Peio, garatuko izut nundin noa ibiliko gehan, desente osagai da gauta maiganean, bale? Bueno, azteko eta behin, honekin ingo jau, bizkotxua, barruan dijuana. Nola ingo deu? Azukerra jarriko deu, limoian azalan kin, buelta atzuk emango izkio, eta bertara arrautzak. Ingo deuna da, hoi arrotu, arrotuta dazkaunian arrautzak, bertara botako deu. Hemen dakau, rona, esne gaina, eta debai limoian barruko zukua botako jo, ja arrotuta dazkaunia. Naztuko deu dana, eta ondoren botako jo. Hemen dakau legamia, hemen dakau gari irina, naztuko deu, masatxua prez dakaunian, ingo deu gurina urtu, bertara bota, eta hoi gio, ja, molde baten jarriko deu, mugurdi batzuk jarriko izkio barruan erditiz mostuta, eta hori laberatu ingo deu. Behin listo dakaunian, ingo deu atera, moldetik amostu, eta, ja, ingo deu, bertan jartzeko krema bat, eta krema hori iteko hemen dakau txokolate txurila, manteka kakaoana, eta hemen dakau esnia eta esne gaina. Ingo deu, esnia eta esne gaina, lapiko baten berotu, berotuta gaunean bigorringo bota, eta nastu ingo deu. Ez du irekin bihar, bestela bakizun mostu itera, natila batzukiteko bezela. Eta gero horringo deuna da, txokolate bota eta manteka bota, eta ingo deuna da, gana xantzeko bat, bueno, ligatu, eta hoi ja, ostutzen utziko deu, eta behin ostuta daunean, ebai, arrotuko deu, eta manga baten jarriko deu, eta jarriko deu bizkotxon gainean. Bizkotxon gainean jartzen dionean, gero ja, arrozan ikutu eman behar dio, no? Pantera arrozan nolakan bere txokolate arroza, eta hoi iteko ingo deuna da. Hemendak hau txokolate rubi deitzen da, eta txokolate hau da, txokolate txurila, baina, marrubi liofilizatuan hautzakin, eta horregatik hartzen du kolore hau. Baina da txokolate txuri bat, zapore oso oso goxoekin. Probatu alde sekula? Bai. Bai, probatutak, bai. Bueno, zuzu kaldari zen da, baina jende askok ez du ezagutzen, baina daka oso zapore goxua, oso zapore goxua. Eta gero hemen, bueno, kolorante naturala pixka botako dugu, bat pixkat indar gehiago hartzeko txokolate horrek, eta ingo duguna da bainatu, eta geho gainean bi mugurdi jarri, eta menta pusketa bat, eta geho zau. Oso ondo, Peio. Bueno, ekin ingo diogu lanai. Ikingo jakenaek, azteko behitu hemen. Bi gorringo hiek, banatuko dituk zuringotikan, gorringoak hemen txikilan jarri, zuringoak bertan, eta hoi lapiku baten jarriko zu, berotzen, eta hoi prestatzen jarriko zea, bale? Bi zukaldari gaude hemen, baina lasa egun biharri, Bestela tita, Ni gaur laguntzaile, Laguntzaile. Bueno, kontatu dugu Lekeitioko ikastolan ze proiektu politakin zabitaten eskuartian. Beitu, egia esan da, ni Lekeitioko ikastolan, ba, azteko lanbeharra gaitxik izan zan, ez? Da, modu batean,
ordutegien kontuak, ze ikastola baten, bakarrik egiten duzu lan, astelenetik ostiralera goizetan. Vale. Baina behin sartuta, proiektuan hasi ziren, da ikastolak buelta emon nahi dutza, jantokiari. Vale. Eizatea, osasun garri dan, jatekua, bai. Da, bertoko hornitzaileko produktuekin lan egindako... Ze gauza garrantzitsua, bai. Ze ona. Dana lan irien dugu, arraina fresko da, ondarrutik etortzen da, bueno, batzutan, bai. Hemen sumaiatik be bai, segun... Vale, vale. Oferta da, bau badakizu, azken finean jatetxe baten moduan, ez? Eskaintza, bai. Segu, azken finean, salneurriaren... Salneurriaren menpibiltzen gara, ez claro. Tira izan behar menu garestia. Claro, claro, claro. Baina saiatzen dugu, bauri, osasun garri izatea, eta dana fresko eta momentuan egiten. Freskoa eta gaina bertakoak, danetik dakau eta hori aprobetxatu gara besta. Daukau hornitzaile bat lekitio, ze, bueno, gara parte beste batzuk daude, eh? Baina hornitzaile bat daukau lekitio, bakarrik barazki ekologikoak landu egiten dituela. Orduan, berarekin lan egiten dugu beti. Osa, berak daukona, erosten dugu. Ez da, nahi dugu ez da, bingen zer daukazu, orduan berak esatea. Gauin dauko eta saloreak, kurrengo ba, asterako, eta... Arek ekartzen gaitu, eta igertzen da pilo. Ba bai, ba bai. Ze... Gure bain zautzen ebak auzorion ez ekologikoan lan egiteunak, eta eramatizu etxea saskitan, da gero merkatuan ebara daude. Eta barazki horrek beste usai, beste energia badaka, beste... Igertzen da zebitu, batzutan igual ez daukagu bere produktua, deskatu behar dugu fruteria, bai. Produktu nadala, bai, bai, eh? Bai, bai, baina ez da barriña... Baina ez da top, bai, ez. Ez. Da... Egiten dozunean saltza bat, egiten dozunean porru patata bat, egiten dozunean igertzen da pilo. Ba, nik hori asana joa guain humus aitezula etxean, da asana joa gordinik jan. Ba. Eta jatez du asana joa ekologikoa gordinik. Ja, ez dauko. Eta ez da, beti zagarrak, teizua, be, fruta, zagarrak, bai, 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 eusen balaz, espinaka, eusen gotza, bai, bai. Ikastolan egiten dana be bai da, astelen, asteazken eta eguerdietan, jartzen jaku ume guztien dako patioan fruta. Vale. Osasuna izateko, amaiketako vale. Moduan eiteko, ba, ezipintzeko alako vale. Noziak eta txorizak claro, alako claro, prozesatutako gauzak, claro, orduan claro. Frutazak da atxe-atxeko itxikinei, bai. Bardina baina zatituta. Txikiagoak dizen lez, zati txikitan jateko. Vale. Hori badakizu, Zarauzko ikastolan ebai, gure semea labak, amaiketako egiteko, bakarrik aldu eraman fruta. Bai. Bakarrik ere mateko fruta. Bai. Eta gaina sortzen da... Nola batek mandarina amateitu, bestia udarera amateu, bestia sagarra, eta gero... Gainera, umiako lakoak dira, oza, bueno, nik bi seme daukat, eta egiten nau bardina, ni jaten dodana jaten dau. Claro, claro, ipintzen badiot dilista batzuk, ez ditu jaten, baina ni jaten baditu dago, bera jaten dau. Beti nahi dut amak ite duena, eta gurasok ite duena, eh? Hori da. Nei hori nere izeko ume txikikin beti lan hain du, izeko loina, Zarauzko aurtendegian, bai. Bueno, aurtendegian da ikastolan txikiekin. Eta beha guri aurrenengo gauza esan ziguna. Zuk nahi bat zu, zure seme alabak ondo jatia, inbiar dezu elkarrekin jan. Horida. Elkarrekin afaldu. Oso garrantzitsua da, ez, ni behai petxuga eta patata eta gero gu ez dakize. Ez. Dano porru salda eta dana petxuga patatakin. Horida. Eta orduan, hori... famili giruan jan, familia nintzein, eta... Jateko ordua gainera euskaldunak izan da. Jatordua, zuondua. Hori da, garrantzitsuena, osea. Zukaldari izan da, daukadan plazerrik horrena da, zukaldatzen dozuna momentu horretan jaten danean, plazer bat dala, orduan. Claro, claro. Hori da daukon gure... Gure lanbideak. Eta bueno, eta zure historia, orduan zu zukaldari zea ikastolan. Bai. Eta nola egiten dituzua, el menu... Hor gauz, argau dela ontalde bat horreitik sartu da nutrizionista bat, bai. Ester, koordinatzele moduan. Garrantzitsua da, bai, bai. Daukau lantaldeak, batzuk dira, ba, koordinatzaileak, bai. Direla nutrizionista, eta orduan arekin, zukaldearekin akordio zuzenean, segiten dugu berba egunero, ba, orduan menuak ezarri egiten dira. Bai. Zehari gara gauza pilo berriak egiten, orduan gauza batzuk ez dakizu zelan urtengo diren, edo zenbat denbora eromango dutun, orduan jarri behar dituzu egun konkretu batean, ez dozu ipiniko ostiral batean garbik eta eguna dala. Claro, orduan, claro. Zoa zolan jolasten, eta kontaktuan gaudenean, ba, berrikuntzak emoten, eta orduan, euren ideiekin, gehi gure ideiekin, ba, urtetzen dira platerrak. Claro. Eta gaina askotan, horrela gutxiago pentsatu behar da, zu esan ezuna. Claro. Zen maten dizu baratzak, hori dao. Zen maten dizu txasuak, hori dao. Eta azkenean, gabiltzan hornitzailegin moduan, da hori zuzaltze duzune bera, eta daukasuna. Claro. Osea, ez tozu kioi batera zenitu eta zaude, orduan... Improvisazio gitxi egia esan da. Eta adibidez, menu hoie danak, adibidez, zenbat menu desberdin daude, zenbat nola kudeatzen? A ber, gauza da, Eusko Jaurlaritza jartzen dizkizula beti oinarri batzu. Vale. Orduan, berak esate hotzu zenbat lekale, zenbat pasta, vale. Zenbat bai, danan arabera. Bai, hidratok eta hori da, danetik hartzeko. Ba, adibidez, pasau egiten da, ez? Ba,
zuk pentsate oso, azalore bat ipiniko dozula, justo ez dago eginda. Itxoin barra egun pare bat, edo. Baldaketa eragiterak orduan, topatu behar duzu plater bat, azaloraren balore nutritiboak aldatzeko. Orduan, horretan ibiltzen gara, gure lanik gatzena hori da. Claro, igual, claro. Mugimendu bat egin beharrean, ostras. Bai, mugimendu horrekin, baina gero Tetris agondo batea berdik. Hori, ez ezta, hau mugitu honekin. Bueno, Rapello, bota bi hauek onea, eta gero gorringo bota, eta hasiko ditu mantxo-mantxo egiten natrilla krema inglesa, bale? Bueno, eta azteko menu batek, ze euki behar du, hor beti izatea, no? Karbohidratuak asko, igual aragi txurillak, bai, baina gorrillak ez hainbeste, emendakat, markatu. Bal. Dori. Ba, beti, a ber, esan doan moduan, oinarriak jartzen da Eusko Jaurlaritzak, orduan zu, pasta bat jartzen badozu, bai. Ja, segun ze beste elikagai jartzen dituzun, ba, okela edo arrainen arabera, bakarrik behin jarri dezakezu pasta hori. Bale. Balore nutritiboak, baina bai jartzen dutela beharrez, pasta bat astean, lekale batzuk astean, barazkiak bat edo bi gitzien ez astean. Bale. Arrain freskoa, bueno, arraina jartzen dago, baina gu arrain freskoa behin bebai eta oinarri hoien arabera. Bale. Osa, ba, okel gorria jarri badugu aste batean, egun bakarrerako izango da, da normalean handik hiru astera ez dugu berriro jartzen. Ados, ados. Eta kio aragitakin, ze aragikin biltzen zate, ez dakit oliaskoa petzatzen. Oliaskoa gehien bat, jaten da gero, duela, gero aparte, karo, daukagu, bebai, menu bereziak esaten direna, balde batetik alergikoak direnak. Bale, bale. Ez, ba, dauzkagu alergiko pillo, bueno, pillo ez, gitzi, baina bai, mortitzak. Baina lan asko maten du ere, bai, ez da? Bai, ba, daukagu metxu bat laurtekua, koitxau ezin dauela, eskigui, esmango, ez da frituli horrik jan. Ja. Orduan, ariak uste dituzunan etiketak, produktu guztietan, badanak daukate ja. Edo fritule horrak, ba, edo alako estraktoak, da orduan, ba, kontu ibile behar da, eta gero musulmanak. Claro. Orduan musulmanekin, ba, oliaskoa, premiazkoa da izatea zukaldean, da beti izaten dugu alako komodin moduan. Baina txerriki guztik. Txerriki guztik, jartzen dugu txerrikiak, baina oso oso gitxe, ez da musulmania respetatzeko pizka claro, bat, ez? Claro. Gustatzen zaiguna da, ume guztiak, berdina edo aitzura berdineko gauza jatea. Claro, claro, ez saltzitzak badaude, babatzuk. Ba, ez desberdintzeko eta... Hori da. Eta gero aparte daukagu beste bereziago bat, dala flexi vegetariana. Flexi, zeleko hori zehazki? Ba, ez da ujaten. Osa, barazki bakarri jaten ditu, bai. Da, proteina moduan edo arraina dokela moduan bakarri jaten dau arrain txuriak. Ba, orduan, egaluzea edo arrain urdinak daukagunean, ezin diogu berari daukagu ba igualde bat zati pare bat berantzako, eta bestela, oliasko asko erabiltzen dugun lez, egin duguna da, alako plater vegetarianoak egiten dutela trampantojo moduan, bai. Diru ditela oliasko paparrak edo oliasko vale. Txikitua, orduan horrekin, ba, igual egiten dugu arroz bat, edo egon badira oliasko saltzan, ba, saltza horrekin egiten du saltza bat, ez dauko no kaldo, aragi kaldorik berantzako, da, hola nibiltzen gara. Ados, ados. Ba, eta azken nien horrek, a ber, be, igual, zenbat entzako tokatzen zaizu egitea egunero? Hor dagakoa. Zeratik, zenbat. Media bat daukau, berreunda berrogeita hamar, gitxienez egunero. Jope, eta hori da, eta azken nien... Bada seguna nirureunera eltzen direla edorrela, da, bueno, gero egun bereziak, ze, bask, askotan konbidatuak ekartzen ditugu, be, bai, da, udalekuak, da... Vale, vale. Udalekuak gero... Oin azten dira, bon, azte santuan da, Julenen erantxikinak antolatzen ditu zukalbentura. Vale. Da, oso ondo pentsauta gainera, gurasoek lan egiten duten egunetan, ba, umeak okupatuak izan alizateko. Da hori, da, orgun, eiten da, bilatza ba, hoize, eskeintza atraktibo bat, umea ondo pasatzeko, baina bebai, ba, denbora zetzeko. Claro, claro, claro. Zeona, zeona, azkenia, vale. Bueno, gero, holako gozok, gozo bezala, holako gozok askotan ez ditu zuengo, ez da? Ez, nina hau apuntatzen, eh? Hau aitona monak ematia, ez da? Hau aitona monak ematia, ez da? Ez, baina, alakoak, a ber, noizian ben premio modua. Bai, bai, ostira alberesin, bai, edo, zehola. Aurrekoan gabonak amaitxu baino lehen egin genituen alako ospilostoreak, ojaldre txikitsuak, bai. Nozillas betetakoak. Vale. Bete behar dira zire un ojaldre, eh? Ekudeak eta gara, ez da? Da gero, hile honetan aurreku hilean egin genuen antzeko bat, baina, bueno, zatitu ostorea, banana zati bat, da labara. Hori ondo da, nik usten dut gainean, a ber, hori oso ondo, ba, hilabetean behin, no? Guk adibes etxian, bueno, guk asko ginean, eta gu hilabetero zeon, norbetik, gainean gu etxien sortzi geha, eta inorrek ez de gu hilabete berdinean iten, zorionak, eta berdinean, bai, eta guk etxian ere bai beti gozua jandeu, baino,
gozo bereziak olakoak, baina norbaiten sorionetan, egun berezin batian, ezea, ostiralero eta larun batero, eta a ber, batzutan bai, igual igande arratzaldean aldezu gozo bat, baina geho, ba, gozo ona janberdiare bai. Bai. Osea, gozoa galdu izan kalitatezkoak, o galdu izan industriala. Oh, eta ari, jun behar da, onan bila. Onan bila, onan bila. Lehen gaiak izan behar dute, ba... Aldan eta naturalenak. Noiz behinka ba trampa txikitxo batin? Bai. Baina txikilla. Txikilla. Bueno, hemen... Gu normalean ez ditugu trampaik egiten, ze gainera umeak atrapa oiten gaituzte. Bai, no, atrapa oiten izue beti, no? Umeak oso abilak dira, oso abilak dira. Benetan, ostra, bezero aldaketa esateko modu baten, itzela izan dela, Bori, jatetxetan lanean, da indituan jatetxetan da holan, da oituta beste plater batzu, baireak eta tejak bai. Eta kurgenteak eta testurek jolaztea, hori umiekin astu. Bai, ez da. Umiekin badibes, barrengorriak ipintzeko txikitu behar ditu zupillo bat, ze beste leikusten badak beste zitzu bat. Truko batzuk, ez da. Karo, karo. Ba, zia zerba espinaka, txikitzen dugu inbeste zia zerba umiak ezin izan apartatzeko. Bale, bale. Dorla jaten karo, beste lazten dia banatzen, karo, eta iten da. Karo, ez dakizu montatzen dituzte. Kainera eurek euren trampak dituzte, jateko atze. Gehien guazatu, ez zait gustatzen, baina ez tozu frogatu. Ja, ja. Eta ez zait gustatzen. Zagero, horretan ikastolan, egin da lan egiten ari da, monitoren bitartez, bai. Oso lan polita umiei denetarik erakusten jaten. Bai. Ze, ni beti jartzen dute lagunekin berbetan, adibide hau, oza, sukaldariekin daulan, Ez dakit ez hautzera, ni lagunak deko da, umiei mia emon dietena, eta orduan, bai. Etxean jan badabe, bai daudela oituta. Bai. Baina oituta ez dagoen ume batek. Ja, mia. Eta hola, ja, ematiz ez da. Bai, ikastolan errepikatzen dute mia. Ja, ja. Daude desiatzen. Xamurra da. Ta, xamurra, da, aragi oso oso xamur bat. Baina, batutan... Hori jateko lan bat inberdatzetik. Bai, bai, orduan, bai. Azte zara, okela da. Claro. Ez esaten mia dala. Claro. Osa, claro. Ara gizamur bada. Hori da. Etxazio, tripakik dia, ja, claro. Zuzenia. Ja, ja. Daia probatzen dute da, ba. Ez na akordatzen zerekin izan zan, baina ume batek adibide jartzeko. Ez brokoli azako gustatzen. Da binen genuen pure patata da brokoli purea, dana txikituta, da zizan jaten, da zego zua gaurko purea. Ba, brokoli da. Taumeak ez dauzin ezten, baina benetan egin da. Baina gala da. Bueno, hemen txebetu hau, martxan dakau, bai. Utziko deu pixka gehiago naztutzen, da gero sartuko deu, bai txokolate txuri, eta zeakin, mantekakin. Ez dakit esplikatu eten zer dan manteka, baina guantxe esango izuet, ikusiko zuen. Hau, jarriko deu hemen, ordu erdi bat, 180 graduta, eta manteka, da... Txokolate txuria zergati da txokolatia. Zergatikan, ez daka kakaua. Txokolate dazka bi gauza. Manteka eta kakaua. Dala beltza utza. Eta txokolate beltzantzako erabiltzen da kakaua. Baina txokolate txurientzako bakarrik erabiltzen da manteka. Eta honek ematen dau da txokolate aban koipia. Koipia eta da txurila. Eta horregatikan, bakero ere bai, testurak iteko eta guk pastelerok erabiltzen dugu askotan, ba, musai eta ez emateko zagore gehiagi, baina bai, gogortasun puntu hori. Bai. Bueno, hau martxan dakau, utziko dugu pixka gehiago epeltzen, gion astuko dugu honekin, ingo dugu krematxua eta ostu eta gero arrotu, baina bitartian guaz burdinola. Ikusiko zu ze leku eharra eta ze gauza goxua prestatu duen bertan. Goazen area. Kaixo Joseba Guardión, hemen gaude Mikel, Mario eta Hirurok, ni Dani naiz, hemen Algortan gaude, gure taberna Burdinolan, ezagutu nahi baduzu, sartu badu gurekin. Burdinola taberna 2013an ireki zen. Eta COVID edu zenean itxi behar izan zenuten, eta orduan hiru lagunok, Mario, Mikel eta Hirurok, hartu genduen, eta 2021an, ekainan, ireki genuen berriro. Burdinola horrela da, burdina alde guztitik, lehenengo jabearen ideia izan zen, bere aitak, hemen Barakaldoko labetan lan egiten zuelako. Eta bere omenez jarri zituen burdinola izenak. Gure bereizitasuna ba, beti irekita dagoen taberna da, gure gozariak, razioak, gure pintxo barra beti egunero 20-25 pintxo ezberdin dituzu, arrakasta gehien dutenak, ba, adibidez dira gure urdeiazpiko bokatak, horrez gain gure gildak, bebai, eta dudarik gabe gure burdinola lorea,
Eta orain, gure taberna ezagutu ondoren, gure sukaldera joango gara, gure pintxo izarretako bat, Burdinola lorea, nola egiten den ikusi dezazuen. Hemen gaude ja sukaldean, Joanarekin, sukaldaria, eta Burdinola lorearen osagaiak aurkeztuko dizkizuegu. Hemen duzue ogi trametxinoa, gure gaurko protagonista, irugiarra, gazta pizkatxo bat, txistorra, txistorrako besamela bebai, tomate tartarra, arroz horringoa, motxarela gazta, eta dekoratzeko piper beltza pizkatxo bat erabiltzen dugu. Orduan hasiko gara gure Burdinola lorea egiten. Lehen hartuko duguna ogi trametxinoa izango da. Trametxino ogia, bere izenak dioen moduan, italiarra da, eta oso ohikoa da Venetzialdean. Gero, irugiarra jartzen dugu, gazta pizkatxo bat, tomate tartarra botako dugu gazta gainean, eta gero, madalena moldean sartuko dugu. Ba, Burdinola pintxoa, hasieratik egiten dugun pintxoa da. Sandwich berezi bat egin nahi genuen, eta buelta bat emanez, madalena forma emateak pentsatu genuen. Ja sartuta dagoenean, arrautz horringoa denaren gainean, arrautzaren gainean gero txistorrako besamel pizkatxo bat, motxarela gazta. Eta gazta ondoren, txistorra zatitzu txikiak jarriko ditugu. Piper batxarekin, eta orain, ja eginda, labean sartuko dugu. Gure pintxo top da, asko gustatzen zaio jendeari. Bueno, Joseba, hemen duzu gure gaurko proposamena. Gaztatu nahi baduzu, badakizunon gauden, hemen Burdinolan, getxon, agur! Ona, kuadrilla, oide, lore polita indigena, peio? Uitzela, hori dela umientzako gauza ona, Ola, lorea jateko, eta gero, amona emateko pari bezelare, bai, Agina sartuko dio, Bueno, horrela jarraitu, gauza goxo, goxo egiten, eta gurean jarraituko hemen, eskerrik asko lagunak. Bueno, hemen dakauna da, manteka eta txokolate txuri jarriko izuten hemen, boltxo baten, edo euk botana, ebaek, eta inbiardekena ja hau nola epel-epel dakaun, bertara bota eta ganaxa ligatu, ganaxa antzeko batin, gero ostutzen utzi, eta gero bai ingo deula da, arrotu, baino behin ostuta da honia. Eta nik inbiardetena da beste ontzi bat jarri, abertzen harrapatzeten. Inbiardet osagai hori guztik baino marian jarri. Bale, aber, hemen, bai, baino maria iteko, garrantzitsua dana, betu hemen, jartzen badeu, gaizki, lurretik oso gertu. Eta orduan temperatura gehiegi igoko da. Orduan hartuko ez pixka txikiagoa. Hemen, hemen bai ondo. Ahora, vaporekin ingoa. Ez du egon behar behikua ikutzen. Bueno, jarriko degur pixkat, vaporekiteko. Jarriko jogo hemen ontzia gainean eta hemen botakoet. Txokolate txuria. Manteka kakaoana. Botakoet kolorante pixkat. Eta baitare rubi txokolatia. Bale, hau. Eta hau, garbitzera, harriko egiteko. Bueno, eta Pello, guantxe gazte santuan atarian gaude, eta esan dezu prestatitu zuela taierrak eta historik, ez da? Beitu, ikastola beti urtero udalekuak egiten ditu udan. Vale. Bai etortzen dira kanpoko ikastolak, edo lekitxokuak, edo, bueno, leaktibain ere nahiak Julen bere enpresakin bebai antolatzen ditu, vale. Orduan, ikastolak usten dau bere lekua, Bertonu dalekuak egin alizateko, oza, beste ikastolak edo beste aixi taldeak edo nahi dutenak, ez? Baina aurten, egin dugu azte santurako, udaleku berezi batzuk. Gaina lehen esan duan moduan, ba, egun gorrietan ez, besteetan. Ados. Umiendako. Ba, arloa da, deitzen da, Zukalbentura. Zukalbentura? Bai. Ze ona. Orduan, izango da, nahaztu. Aventura, Julenen bitartez, bai padel, bai eskalada, lako jokuak. Osa, nahi gaztia, buru belarri hoengo egorru. Bai. Berak dana emoten gaitu guberari. Bai, bale. Hora intzik hemen digan, Opa, Julen. Ona, ona. Da, orduan, oize, da izango da, bai, adibidez, goizean zukaldatu, da altzaldean aktivitateak. Bale. Da, orduan gauz, ba, oize, hori oinkudeatzen da deiten, ba, umei,
Ba ez bakarrik izate gudalekuak aventura, bebai, zukaldatzen ikasten claro, badabe, claro, ba, pizkanaka, ze... Claro. Bebak abere puntu aventura, zukaldatziak, eskuki, zikindu, ikusi, lekaiak, ikusi ero... nundigan ateratzen dian produktuak, ez da? Askotan ikastolan bebai, eta daurrengo pausu bat egin nahi dana, eda, motea, ikastaroak, ikastaroak bai umei eta bai gurasuei. Vale. Bona, ez esan, beste arlo bat jarri bezala, ikasgai bezala? Hori egokiena izango zan. Zen eutzako zukaldea izan bizan, asignatura bat. Bai, soinketa bezain garrantzitsua da, o matematika bezain garrantzitsua. Zer gure, hemen digan sartzen da osasuna eta gaitza. Eta ez bakarrik horretan, beba ikasi dezakezu matematika, kudeatzen proportzioak, rezetak, edo, da, ose, egin daitekela zukaldearen arlotik, lan asko umiekin. Ulertzeit. Ni horretik, ba, horren korretan, ez, nere lana gaur egun, oizia da pizka bat esateko modu baten, eta orduan pozik nau, ikusten, ba, gauzak ondo suertatzen dira. Txipa aldatu behar izan dut, ze ni na kozinero de kaina. Claro, tita baina, tata, baina men kaina daukagu beste modu batekoa. Eta vale. Lana bebai oso polita da. Ze, azken finean, ez da izuzlako postasuna da, jantokira urten da ume batek esaten dizunean, super gozo dago la jatekoa. Claro. Nagusi batek esaten dizunean, bueno, asko kompromesu gaitik da. Claro. Umean badakizu... Umeak ez urgutxe esatetxe. Txarra da bonen esaten dago, eh? Seituan. Seituan. O arpegia nabarmente zaio. Dauka un eskato bat, ditzen diogula la kritika gastronomika. Ah, bai, eh? Bai, saiatu na tratuak iten berarekin. Bueno, aurrekoan ingenuen lebatza hor lierara. Bai. Da jantzuen dana. Orduan egiten ditugun edo lebatz albondiak egin ditugu bebai, edo berdel albondiak, osea gauza diferenteak egin ditugu, da beti jantokian hurbiltzen horrela biltzen dotzat, eta beti zaiz. Beti, gero jaten da uneiko, eta oso neskato jatorra da, baina ja jarri diogu izena la kritika gastronomika. La kritika gastronomika, onda, onda, nahi zunien etorri gurekin honea, zukalerian edo bai. Horri, amerikasiko zu. Eta esan behar nizun, nula puntatu bihar da edo eskuteko udaleko hau eta? Edo bai ikastolan, edo bai Julenen leaktibai enpresan. Vale. Kate hor, da, ordu neurek dabiltza kudeatzen, ikastola da bien artean, da gu programa egin dugu. Eta epera... zema demora izango da hori? Lau egun. Momentuz lau egun da frogatzeko, ze... Ka, azken finean, dabe bai laguntasun bat emoteko gurasoei, ze gurasu asko, aztertzatuko bigarren astea biharra daukate. Bai. Ta umiak ez. Bai, pasko astia hori, claro. Eta... Ez da umia kentzea eskuetatik, ose, esatea, baina... Batutan bai. Segun umia, bai. baina bestela pixka, ba, lasaiago egoteko gurasoak, da parte umeak egiteko zeo zer, ba, ez izatea futbola, claro, edo alako claro, udalekua claro. Betikoa. No, eta gainea, ni uste oso garrantzitsua dela, enor lagun berrik ezagutzen ditue, nirakasle berrikin egoten dira, ez dira egoten betiko es. Bere burbulia claro, hortatik claro. Atera, eta alako gauzak... Ni hori bai. Da, nire lagunen artean saiatzen harina, ba, hoxe, ba, euren umeak bidaltza, ba, bi giltzien ez edo hiru euren lagunak izateko, baina gero ez ezagunekin claro, egoteko. Claro. Hori oso polita da, ez? Udan ikusten da, zelan mugitzen diren umeak, bebai ikastolakoak etortzen dira udelekukoak ezagutzen. Eta ideia da, hau aste santutan nin, eta ondo balin bai joa, udan ere bai errepikatzeko. Bai. Hau azken finean gugabiltzaiten, ba, ideiak bota, esateko modu baten, ba, froga hau ingo dugu. Ondo ertatzen bada, pozik baldin bada osdana, kumia, gurasoak ikastola eta danok, jarraitzen dugu. Ez da suertatzen? Ba, kambio. Claro. Pasau egiten da, platerrekin batzutan egiten duzu plater bat, esate oso. Seguru asto. Ondo atako, kelase, irekin zukaldian, asko ikasiko ye, eta gero iranai txikillakin ja, hor pasako ye, esinio. Jarraitzaldik, konkisea juten dian nahi entrenatzen eta holako gauzak egiten. Oi, bueno, bakizu sekretoen gaitik ezin daitekeela esan, baina... Beha, kontau zitxigun hemen, Bai. Ez que, bintu, ni akordatzen aurreko urteko konkisean, eskapa usitzaion ere aurrean, eta ez hasi dan peio mesedez ez esan, baina ni ja programa hasi eta gitzira banekin nori irabazten zuen. Katxilamar. Bai, arremana dauka eurekin gainera, da... Gero bate asko zabaltzen dizkiote be, bai. Claro. Aparte gaur egun, ba, gazteri asko gustatzen jako la alako frogak, ez? Espartanoak dalako... Bai, hori guaia izango zan, da, iranaiak inentrenatzekun, bai, ez konkistera juteko da, batzu juten dira, baina baiti ondo pasatzeko, indartxo egoteko, eta gero zure airean nahi basu ibili zure lagunekin bai ikasteko, zeatikan, olako aktibidade asko, politak dira, baino jakin inbiarria iten. Nun nin, nola in, beti ondo ekipatuta, eta arriskuak nekiditeko. Hori, hamen daukazo bantalla prestatuta daukala, ja, berak. Ze berak indau, hau konkisa ikusi eta ez bakarrik entrenatzeko. Ze entrenatzen ditu partaida, baina bebai, kuadrillak etortzen dira, da ba, lako despeia soltero, da lako gauzak iteko, eta bebai, baitu ikastolako maizua fusioen aurrek urtean, alako...
talde elkartzeko bazkariak egiten dizenak da horrela. Eta lagun giruan, da hola, en harremana lan tokiko harremanako. Eta zinan guztiak augetekin. Bai, eh? Danak esaten, zure nahiak ineon gara, baina amen daukat mina. Ze ona, ze ona. Baina primeran pasatu zuten, ze hori, azken finan, maiten dotzu lurretik botatzea, hau, laberintoa, edo tirolina bat, edo bia ferrata, oza, berak egiten ditu, mailaren arabera, aktivitatea. Kudeatu, eta segun zein da nola etortzen dan, bai. Erabatekoak o bestekoak, ez da? Bai. Eta, Peio, ekintza be guztia, nuitezkien, nizuen aneon nituan ean, ankanpuan, jatetxe kanpuan basekan, pareta bat prestatu, eta horre hor jarraitzen dute bai, egiten, Hori da bere egoitza moduan. Bale. Bale? Azken finean berak, zeo zer edo nun montatu behar badau, on montau dezake, baina bebai egin ditu, baulesti goian, edo lekitzoko ondartza, bale. Zebera materiala dauko, eta mugitu dezake. Ja, eta igual batzutan gehiotan etorri da, nivel gehiokin zaudenean, ba, dut leku berezitea. Ose, azken finean, ba, joe, zure ba, moduko tipu bat... surf ez dezu egingo. Ez. Bueno, bat ema saiatu inda. Se va padela eta de bai emoten du, eta lako gauzak, ez da, udarako sasoian da, hola, ez da? Gertatzen na, hotel alboko erreka, ba, oso urgitzi da, karren ez. Claro, bai egin zuela, ni akordatzen na, nere kuadriako egin ziren despedida soltero bat, tani nengoen, pizka bat, kao, nere kuadriako adira, baina eskirolariak. Vale, vale. Eta orduan, etorri ziren hotelera, da, ni nengoen pizkatik aratuta, a ber, zelan pasatuko zuten. Eta, kisto nondo. Itzela, baina, bueno, claro. Julen da bere lankide harrituta geratu ziren, bebai, eh? Ze hasi ziren burrukan, baina hartu zuten serio. Bai, eh? Rokodromotik eskalatzen, saiatzen ziren bata bestea botatzen, igotzea baino. Katzila, bai. Orduan, euren artean zan gehiago, burrukatzea. Burrubeldu beteta etxea, gero, ez da? Ai, ama. Eta egin ziren kriston froga bat, presan, tirolina bat, ascendente, konkizien jartzen duten modukoak. Eta, bueno, no voy a contar el resultado, baina oso polita gontzan. Otako junda goxatu. Eta gaina, zotegi... Hotela jatetzen, aurten premioa jaso dezu ez, da? Arrotzen gaituen premioa, gainera. Indageo, eh? Premio polita jendearen bozkaketarena. Bai, bai. España, estauko titulo polita, baina... baina, bueno, baina oso, bai, oso polita. Gainera, azken finean da, ondo egindako lanaren saria, ez? Claro, claro. Segutzako, zure bezeroak bozkatzen bazaitu da posi jundala. Bai. Lan hori da... Gure lehen urtean arginen hori irabazi genuen tripa erraiz horreku bat. Bai. Eta hori ez dira igual hain, ez da Michelin izar bat ez da, baina eta etortzen dan jendiak esaten du. Azkenian horrek asko betete izu, nahi deuna da bueltatzia jende hori, bai. Ez da? Rustikaeko hotelak dira nahiko berezitsuak, eh? Osa, ez dira izarra moduko komparazio bat, baina bai direla... Bueno, ikusi zue hau, eh? Nik hemen huelta eta huelta, ikusi zue indietena da osagai guztik naztu, eta hemen urtu, eta hauak hau prest, epelian utziko deu, gero gainetik botatzeko. Horrelas izango da, eh? Pixka berezia, puntitxoekin. Eta hori ere bai, dakau listo, hori bai ingo deuna da, behitu, kenduko jota, barillatxua, eta hoz gaioan sartu behar deu, zatik anean behar du, otzotza, gero arrotu alizateko, bale? Sartuko dut hemen, bueno, esan bezala, hemen txautzi oztutzen, eta bitartean jungo gara, gaur gozuak ingaudenez, beste bi gozo ikustea, nola ite dituzten, zurekin obradorian. Ikusiko zu egingo izkigue palmeratxo batzuk oso bereziak. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba, Jon Ander naz, Bilbon gaude, zurekin obradorean, eta bitu zen olako palmerak egingo dugu zan gaur. Aurrera! Ba, 2008an hasi ginen Laura eta Bio proiektu honekin, hasi eran zehozor txikitsua goazen eta betiko gozoak egiten hasi ginen. Eta gero apurka-apurka ba, joan ginen palmerei begira gurra maten. Eta bueno, azkenengo bi urtetan gutxi gora bera da rakastarien izan dugunen. Hasi eran bakarrik egiten genuen txokolatezkoak eta kokoskoak, baina apurka-apurka hasi gara sartzen sabore berriak eta arrakasta izan du jendeari gustatzen zaie. Kontua da hasieran hasi ginela bakarrik handiak egiten, baina gero beste sabore ukinda, ba, jendeak igual nahi zuen denetari frogatu eta orduan erabaki genuen kutxa txikiak egitea surtidu bezala. Pistatxoa, pantera rosa, kinder, ferrero roset, gero ja jendeak aukeratzen gustatzen zaiena bazkatzen du handian. Gaur egun ez dekogu salmenta punturik, baina Bizkaian zehar ba, zenbait saltokitan eramaten dugu gure produktuak. Eta gero, zare sozalen bidez, erosi daikezu ez hemen obradorean. Horren pasatuko gara agmezekin palmera bimota egitera, zuek ikusteko reseta eta nola egiten dugu zen, ferrerokoa eta pantera rosakoa egingo dugu.
hemendeko Gaznet gure gozogilea eta berak erakutsiko digu nola egiten dugun gure palmerak. Hemendeko guz ere beltzen dugu sanosogaiak, hojaldrea egiteko alde batetik erabiltzen dugu margarina, azukrea, ura eta harto irina, eta gero ba, rellenoak egiteko eta bar, pantera rosako palmera egiteko barneko aldea erabiltzen dugu marrubizko parrelinea eta kanpoko aldea egiteko marrubizko txokolatea. Eta Ferrero Rocher palmera egiteko, Ferrero Rocher praliña eta kanpoko aldean txokolate esnearekin. Lehenengo eta behin, hojaldre egin eta gero, laminadorera pasatzen dugu, eta hori egin eta gero, ja, pasatzen gara, mosketak egitera. Jakin da izuen, ba, bueno, hemen egiten dala guztia, lan guztia, zerotik azten dugula, eta gure hojaldrazdeko kontzermatirik, eta gero azkenean, ba, nabaritzen da zaporea. Ikusten duzuenez, lan asko maten du hojaldera egitea eta palmera bakoitzak egitea, eta horregatik ba, enkarguz egiten dugu eskaerak, eta normalean handiak egiteko egun batetik bestera eskatu daitekez, eta txikiak bakarrik ostegunetan egiten dugu, barikuan hartzeko. Bale, badeko guz hojaldera banatuta, palmerak egiteko, eta nahi sartu guz bandeja baten, laban sartzeko, 40 minutu inguru sartzen duz, eta hona ikusik guz, Hemendeko zue maitza, ikusten duzuenez ba tamaino ona hartzen dute palmerak, kalkulatzen dugu 500 gramo inguru hartzen dutela eta orain Ahmedek ba jarraituko du ba ja azken pausoak ematen. Momentu honetan 15 palmera mota dekoguz, ba 15 sabore. Orain ingo duguna da Ferrerona, hasi genuna egiten abenduan, gabonak zirela eta, baina bueno, arrakasta handia izan duenez, baina utzi dugu ja gabonak eta gero ja betirako. Badeko gu rellena ainda, orduan beraz, bakarrik falta zaigu azke pausoa, txokolatearen bainoa egitea. Kobertura egin eta gero, faltatzen zaigun bakarra da dekorazioa egitea. Arrozetan jartzen diogu atxmarkak, pantera arrozaren atxmarkak, eta Ferrerozkoa urrezko spray bat ematen diogu. Bene, Joseba, zurekin obrador erakutsi dizuegu, hemen Bilbao bertan, eta gure produktua dastatu nahi baldin baduzuez, sare sozialen bidez, aurkitu algaitu zuez. Eskerrik asko, tagur! Eskerrik asko, tagur! Aupa, kuadrilla, ea reindezue palmeritak, horrela jarraitu, tagurian jarraituko deu. Bueno, gaurkuan hemen, inbiar deuna da amaitzeko, hemen dakau bizkotxua, ikusi zu nola indeun. Hau normalen ditzean moldean baganaka, baino, ingo deu, erresagoiteko indeu oso ikan, eta hauen ingo deu, horrela moztu, gero tenteka jarri, jarriko jau, betu krematxua dakauna hemen, ja ostuko sala, krematxua arrotuko deu, eta gero barruan sartuko jau. Ordun, ik emango joko nire egurra, bale? Betu, ja nahiko krematua da, ez da asko arrotu behar, baina pixka bai aize pixka sartu barruan, bale? Hoi, degarra zaila, oso ondo. Horrekin, haure hemen aida bere temperatura txukuna hartzen, zeratik gane pelian da honian, beti finago egotea. Ordun komeni zaio, gradutxo batzu geiztia, ez, 30 bera, bestela gogortu ingo zaigo, baina bai, 32, 34 gradutan egon behar du, ondo gelditzeko, ba, kobertura txukuna egiteko. Bueno, eta esan bezala, ingo eta humoztu, jarriko ditugu hemen txe, hemen dakat, gero, txokolate botatzeko ere bai bikain, Vale. Izateot? Oso ondo, pello, azkarraiz. Venga, ingo jaunaek, hemen jarrikoit, hori jartzen dut, boltsua, errexago dena sartzeko, ordu nola jartzen dio, bueno, izu kaldari izan da, giri ez dietetik, jendea jakiteko hola. Launa kasunian eusteko ondo, ez da kasunian boltsua jarri horrela eta hola barruan sartu. Eman horiek, hau nik arruitza batakoet, eta hori mingaina bertan sartzeko, bale? Hori, laun batek esaten den moduan, bainator matxeak, haber estudiau. Haber estudiau, no? Ondo zio. Zukaldeko kontuak esateko. Ondo zio. Bueno, eta hor, kamiseta dotoriak harri, lekaitiko deaburuak. Honea etorri luguane bai, zuetako bat, Gorka, gure, bueno, buru edo... Buru, ezke ez daukau bururik, ze azken fina 97 gara taldean, bakoitzak etxe batekua. Bai. Baina, bueno, Gorka izan zan sortzailea, da azken finean gure irudi edo, bueno, gehien, denbora gehien dara mana. Bai. Baina, bueno, lan asko egiten daben taldea dago eta 7 lagun gaude barruan. Aurten egin dugu Sosongo taldea Timbaleruak, hemen Hernanikuekin, bildu gara. Ah, vale. Daukau mingorri espektakuloa, por cierto, ezin nintzen etorri asko utzik, ez? Eta ekarri dut zut, oparitxu bat. A ver, a ver.
Ona. Hau da, Mingorrin dokumentalan egindako izan genuen detaia, torri izana ikusten, zein dugu 10 urteko dokumental bat, superpolita dau YouTubeen daukazu ikusteko, gure etorria zein nundik gatu. Noakua, ez hori da, trauen, nora guazen ez dakiu, ze hasi gara hunditzen. Lantza... Emango jatola. Venga. Lanzarotera goia zaurten be, bai, polo batera, bai, ditu gaituzte. Hasi gara, benetan, aurrek urteko kaleka ondoren, bai. Izan da kriston aldaketa, da, hasi dira, bolo askotara deitzen, da, hasi gaitu, bueno, ez ez gauzela esaten bolo pioi, ez daukagulako, dana, kudeatzeko, bai, ze, gu, bolondrezak gara, lekitxoko de aurrak, da talde bat, dirua ez da, oza, dirua kobratzen du, baina talderako da. Vale. Da, pirotekne erosteko, material berriak, goin, ba, Mingorrirekin daukagu kriston espektakulo berri bat, Mingorri askatzen dugula. Zer egiten dezu ez, aski bertan? Arau da, korrefok bat, orduan, bildu gara hauekin, eta egiten dugu antxerki bat, korrefok bat bidez, ez? Vale. Orduan, Mingorri da lekitxon dagoen kondaira bat, da personaje bat, oso kurioso da, elizan dagona, da pagano munduetatik datorrena, paganoen kondaira batetik datorrena, baina elizan daukona, orduan, gure historia da, tratu egin dugula Mingorrikin da askatzen dugula. Vale. Da orduan, horren arian, etortzen da antzes lana, ez? Vale. Da, espektakulo. Nea, animatzen izuet, lekitxokoa ikusten, kalekan... Hau, zikin dugu goiat, mentxe utziko ditola. Vale, zikin dugu gabe. Bai. Bota. Da orduan, kalekan, ba, izango da espektakuloa, eta benetan, vale. Etorri albazara... Vale, eta zema jende hartzen dezu hor parte, nola dikoa historia? Segun, zadez, kalekakoa, ba, lekitxo danlez, da herria danlez, ba, segurenik jende gehiago hartuko dugula parte, baina gitxienez, 10 de aurri izan behar gara, antzes lanean. Vale. Da gero oso zongokoak beste 10, eh? Orduan, aurrek urtean kalekan egon ginen, ia 50 pertsona zua egiten lekitxon. Oh, ia zua emon genion herriari, baina ona. Gatzago izan zen el posbolo. Bai, eh? Ona, ona. Bueno, eta mendiakin, pentsatzeite bai, zerukuzi okiko zula, ez da? Bueno. Ireaitak intzin Everesteko lendabiziko espedizioa. Ireanei, etorri, bueno, onea, ekarri zikine bota ondi horiek, eta ai, nola aldatu dan historia, eh? Benetan, be. Ni, a ber, oin lehen eskala da gustatzen zitzetan pio, baina hiru bider nao operata sorbaldatik, orduan ja eskiatzea ite dut gehiago. Vale. Baina, bueno, nahi txikinak ineroan neban eskalatzera txikitan, eta esan nion, ez pentsa hau zu entretenitzeko dala. Hau da, ni nagusian naizenean, eta ezinean nagoenean, zu nire eruateko. Eta gaur egun nau kobratzen zorrori, eh? Bai, eh? Azkenen gozberak eruan ninduen. Zuman dute atatizkio gana gazteak? Gaztiari 12. 12, eh? Eta gontzaleri, ertainari, 4. 4, vale, bai. Vale. Nire sarrenak 10 atatizkio. Badaldea, eh? Bai, eta... Eta hoize, ba, ni saiatzena juten, baina bi seme alabekin, ba, gatzago da. Eta gehien bat eskiatzea, baina, bueno, disfrutatzen dut lehen bezala, nahiz eta gitxiago jun, baina... Bikain. Bueno, hau gauza bat inbiar da, bale? Beitu, hau dago bere puntxuan. Baina honek, bere gorputza ukitzeko eta ondo harrapatzeko dana, bueno, bat itingoet, saiakera bat ingoet, eta ondo gelditzen bada ondo, baina bestela ingo gendun, ozgailuan sartu, ondo oztu, eta ondo hotza da honean, gero bota, zeatikan gero, errexago itxasten da. Baina, bueno, ikusikoet, nire usten den nahiko kremare bere gorputza badakala, eta nire usten dut ondo geldituko dala. Bai, ondo geldituko. Gero, bere beste pixka gotako jo, eharra itxura. Ingo dugu, kapa bat bota, ozgailuan sartu, eta bigarrena, eta hor diak geldituko da, eharra. Bueno, eta hemen jarraitzeko, inbiardiakena de mugurdi horiek erditik amostu, bale? Perfecto. Hau iztua ia bukatzeko, ez dakit emendik anondo topatu eten. Bale, bai joa. Bueno, Peio, eta indiu gaurkoa, eh? Hemen txeskau, eh? Pantera Rosa jarrak indizki hau. Esan bezala ingo jo, aurrengo geruza bota, otgailuan sartu, izozgailuan hobeto, gor-gorrak eoteko, eta bigarrengo geruza botako jo. Eta guantxe gato, zera gaur egun badator, eta dana batea ezin da. Venga, hauek bota, hau ostutzea, eta zeituan, bigarrengo geruza botako jo. Bueno, lagunak, hemen txedakau, behin ostutakoan, bigarrengo geruza ere bai bota dio, eta guan ningo jotera nik hemen zulotxuak, menta horrila sartzeko horrela, ez duzkatzeko txokolaten, bale? Eta jarri hemen emugurdi erditxo bat bakarrikan horrela, bale? Enga, eharra indizkiu Pantera Rosak, eh? Etxen indakua, a ber, holako ijande zuen sekula, eh? Hemendik aurrea, alditu zuen, hemen dakazu errezeta, ez da?
prestatzeko. Bueno, ikingo egezko lan, ez da? Ni baireta zehiatuko naizela. Espada, igual hau lan asko berrundarreta marlaunentzago, baina alako antzeko zehose egitzen ez bai. Venga, ikintzak eta jen seguru eskertuko, jela, hemen batei zulo txonditxu imertzio torrela. Bueno, eta... Bueno, netaz, aparte, ni beste opari batekin etorri naz. Benetan, Stakit, bai. Opariz beteta, ia lehenoko bai. Pendia bezala. Au. Atia hankakin jodan dira, zateue. Hori da, hori da, hori da, hori da lagunen etxera. Claro, claro. Ba, a ber, hau oso bitxia da, badakizure eta kriston txakolina egiten duela be bai, baina hau da, ziaboga. Ziaboga, bizkaiko txakolina. Bizkaiko, lekitxo alguan mendezan egiten da. Bai. Da, hornek daukona da, maaztizak daukola itxasoren gertuen. Orduan, ez da txakolin normal bat. Badakizein dan, egon nahi zuztet bere txan, daka maldan justu. Maldan, bai, mendezan. Bai, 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 esagutzen dut. Ba, ez da gitzulatu denko zun, baina benetan, ni frogatu duanetik, er, berak ditzen dio, ziaboga unda laro gradu, bai. Txakolinari buelta moten dotzalako. Ez dauka antzain beste txakoli bateri, gainera, Gipuzkoan bitxa dauko, bai. Baina arda utzuri modua mono, txakoli modan, itzela da. Eta honekin, ni nahi doan da frogatzea. Familin bada edo nahi zu lekuan. Noski, hori nahi nola etzio bingo, la, onmen aldiar. Bai. John Biri, tip, kriston tipua da, eh? Gut, ba, bai. Ba, earki, ba, eskerrik asko nauzi, oain beste opagin etortzea batik, hain beste historikin, eta... Bueno, plazerra guria. Eskerrik asko zueke horri izateatik eta bihar arte lagunak.